Bai, Eguaztenetik Barikura, Astion, hau da, gauza bat da inaugurazio ofiziala edo apur bat, halako ekitaldi serio bat edo egon ostean, gure asmoa izan zen ja aldez aurretik eta horretara gauzatu dugu Eguazten, Eguen eta Barikuen bizitak gidatuak antolatzea, apur bat, ateak zabalik edo egiteko eguna jardunaldi batzuk, eta edozeinek aukera izango dau bertora torteko eta 10 minuturo talde bat sortuko da eta talde horrek aukera izango dau, gida bategaz logikoa danez, eraikina bera ikusteko eta logikoa danez igerilekoak baitebe ikusteko. Igerilekoak baino zozer gehiago dau eraikin honetan eta orduen orokorrean azpiegitura osoa ikusteko aukera izango dugu, beraz. Nahi dabenak, esteko zetan inun apuntau bier, bertora etorri, da 10 minuturo, talde bat osatuko da, da apurke, eraikina ikusiko dugu. Ordutegia, esastuteko, izango da. Goizeko 10:00 ordu bizek arte, eta gero arratsaldeko 4:00 beratzirek arte. Eguazten, Eguen eta Barikuen. Eta edonok aukera izango dau dana ikusteko eta azalpenak entzuteko eta ikusteko azken finean. Danona data.